Aitz Amilibia eta Leti Boumedan Kilikolo zirkoko jokaldariak dira. 2003an sortu zuten kaleko zirko hau eta dagoeneko 3 ikuskizuneko iztu dituzte. Azparneko gaztetxean topatu ditugu 3. ikuskizuna prestatzen. Kilikolo zirko da iparraldeko zirko konpainia bat, 2003 urtean sortu genuena. Helburua hori Euskal Herrian zirkoa oso gutxi ikusten zela kaleetan edo herriko festetan, erabaki genuen montatzea pixka bat kaleko zirko edo zirko popularra. Alegia, jendeari pixka bat zirkoak guk eraman, ez da horiek karpa edo antzikioetera sartzea ikustera guk egiten duguna. Eta orduan helburua da pixka bat hori plazako zirkoa egitea eta hori jendetik hurbiltzea guk dakigunarekin edo egiten dugunarekin. Publiko oso orokorra hartzen dugu, aurretatik helduetaraino. Hori zirkoak duen abantaila esango dugu, amets pixka bat ekartzen duela eta hori, handiak edo nagusiak beti baute aur ikutu bat eta pixka bat denekin funtzionatzen du. Pixka bat ekartzen dugu zirkoa dauzkan ikuspegi ezberdinak, aereoa pixka bat, gauzak ez direnak ikusten Euskal Herrian, batez ere malabarismoa eta kaleko zirkoa ikusten daola. Oso gutxi ikusten da, adibidez, eskuz eskua deitzen dena, bikote batekin hori ekilibrioak eta orekak eramatea, trapezioa, hori disiplina desberdinak pixka bat hori espektakularrak direnak eta kalean gutxitan ikusten direnak. Ideia, ni berez teknikoa naiz soinua egiten dut eta ezagutu nuen Letizia, nire bikotea hori jira batean. Ni zirkoaz nuen batere ezagutzen ez deuz eta pixkanaka sinintzen ez dakit hortan sartzen eta hori iparraldean ez zegoela zirkorik ez deuz, erabaki genuen abentura txiki bat montatzea eta funtzionatu zuen eta geroztik gustora hor gabiltza, urtero pieza bat edo aurkezpen berri bat ateratzen. Hor montatzen dugu bikote batekin, 2 deituko da pieza, oso komplikatoa, gutxienez badakigun hori goazen. Eta da batez ere magia asko izango du, ilusio handiak, ekilibrioak, eskuz eskukoa, malabarismoa, baina txapela eta botella objektu ezberdinekin, trapezioa, bideo pixka bat, eta azken finean da hori 2 zahar edo 2 aitona pixka bat horien lehenoko garaiak kontatzen dituztenak. Orduan egongo dira estena asko beltza eta txuriz jokatuak, pixka bat hori pelikula zaharretako ideiarekin jokatzea. Karrikako zirkoa antzoki batean jokatu dezake, kanpoan jokatu dezake, parke batean, plaza batean. Helburua da alden leku gehienetara eramatea dute egiten duguna.
Bi ikuskizuna apirilaren 11an estreinatuko dute Donibane Garazin.